kantari ekimena hobe ezagutuko dugu gaurkoan, hemen jendetza ugari dago, ikusten duzuenez, Mari jaia badago pregoilaria, txupinera, eta hainbat jende zertarako batu dira, kantatzeko, abesteko, Bilbon kantari aritzeko. Ileak puntan momentu honetan. Bai, euskal kantari politenetakoa dago, benetan. Eta hainbeste jende hiltzea hemen deno batera kantatzen eta alakoak ikustea gero eta zailagoa gertatzen da, Bai. Ideia oso polita da biltzearen jendea kantatzeko, ez da oitira horri eusteko. Uztertzen hasia dago da, naizteren horiko da, ikuntxako gorortikan, badola, naizteren horiko da. Bilbo jaietan, Bilbo kantari egiten dugula hau, uste dut 5. urtea dela, eta hau sortu zen olako forma espontaneo baten, ni Erandiotik nator, gero harreman egin genuen Deustuko beste talde bategaz, Santutxuko agaz bebai, eta, hasi ginen txikiteron egunean, eta San Tomas egunean elkartzen, orain dela urte batzuk, eta handik sortu zen, zergatik ez Bilboko jaietan be, holako egitea, ikusten genuen jendea ateratzen zala eguerdian bilbaina da kantuan, baina somatzen genuen euskarazko kantuen falta. Asko entzaiatu duzu zuek. Ez, hemen ez, Bilbo kantarin ez, ensaio gabe, baina bai, etortzen gara urtero, horregatik bai. Ja nabaritzen da, esperientzia. Bai, nabaritzen da, bai. Entzaiatu egiten duzu ona etorri baino lehen edo nola? Bueno, hemen daude jende desberdinak, bi koro, nik ezagutzen dudana bi korotan daude, eta gero afizionadoa eta hori. Jendetza ugari ikusi dugu bildu dela hemen, urtez urte nabaritu duzue, bilakaera geroz eta handiagoa izango dela. Bai. Igertzen dugu urtetik urtera jende gehiago hurbiltzen dela, bai. Hasi ginen bi egunetan egiten, eta hemendik aurrera asmoa da aste nagusian 3 egunetan egitea. 3 eta aurrerago agian aste nagusi osoan zehar? Jendea ez du kantsatu behar, Estarria zaindu behar da. Bai, jendea zaindu behar da. Goizean goizatu gira, irteten nintzanean. Ikusten duzu denez, sistema oso erraza da. Zuzendariak, Josuk, zenbaki bat markatzen du atzamarrekin, eta denek gero gidan begiratu eta abesten hasten dira. Ezinbestekoa da liburuzka izatea? Ez, buruz badakizu abestiak, baina nik adibidez ez dakit, aspaldian ibili naz abesten, baina ez da izan posible ikastea, así que liburuarekin ibili behar naz. Antolatzaileek ondo landu dute, ze liburuzka badago oso ondo jorratu. Primeran, gainera oso ondo ikusten da, eta den honekin ja behar dugu. Zero etorri izan zara ona edo, ez? Bai, Erandiokoa gara, denetariko jende, ni Erandiokoa naz, hemen nirekin dagoen jendea bebai, baina denetariko jende etortzen da. Entzun dudanez, badaukazue asmoa, ez bakarrik aste nagusian zehar, baizik eta urtean zehar ere zabaltzeko. Bai, badagoela boladatxu bat horren bueltaka darabeikugula buruen, zezelan bai Donostian, bai Honan, Iruñan, Gasteizen behasi dire, hilan behin ateratzen, eta Bilbo izanik Euskal Herriko hiriburu handi bakarra, gainera handiena izanik, egiten ez dana, horren atzetik gabiz eta irailean hasten gara, printzipioz deialdia botako dugu irailean 10ean egiteko, 2. zapatuan egiteko betero. Eta zen nolako jendea etortzen da ona, gerturatzen da zuen gana, adin handiagokoak, gaztetxuagoak, nola definituko zenuke publikoa? Adina apurtxu bat helduak, baina gaztea noizean behin arrimatzen dire. Adierazgarria da inbeste jende hemen egotea, eta deno kantari.
kantarita euskaraz. Eta euskeraz gainera, bai. Gertatzen dena da publiko gazte gutxi ikusten dugula. Bueno, egia da, baina beste tokitan ibiliko dira. Baina gaudenok gustora gaude. Baina publiko gaztea zergatik ez da animatzen ba. Ez dakit? Ni badaude kanta batzuk ez dakizkidanak, zuek denak dakizkizue. Ez, guztiak ez, batzuk bai, guztiak ez. Zaila da, eta maila oso altua badago Bai, hemen. Tasio badauka lako maila handia, bai, tasio. Bai, eta koreotako jendea, eta... Bai, baina, bueno, saio polita da, ez? Ikusten dut, azpige egitura handia daukazuela, ez? Kuaderno honek kantak biltzen ditu, gainera kalitatezko paperean. Bai, kalitate honekoa da, bai. Begira. Aurkibidea eta guzte, bai, 59 kanta oso. Eta bai, hori da. Eta hauek non lortu daitezke, ba? Hemen bertan, kalderapeko ondoan, banatzen dituzte hauek, eta zu, tortzen bazara, goiz, alduzu hori, hau eskuratu. 60 abesti inguru omen daude, Eta gehiago sar daitezke, gehiago. Eta kapasa gara guztiak abesteko. Zer da beharrezkoa abesteko? Ahots eder bat izatea, gogoak? Gogoak, ahotsa. Ahotsa, karo, gaur entzuten ditugu, denak oso ondo kantatzen, asteartea da oraindik larun batean, nolako ahotsak entzungo ditu? Ikusiko dugu larun batean, ikusiko dugu. Hemen egon gara, alba dugu, larun batean hemen egon gara, baina ez dakit nola. Ez dakit alaka ahotsarekin. Zer da beharrezkoa ondo abesteko? Ahots polita izatea, gogoak soilik? Gogoa eta gero ahotsa nahiko ona baldin badaukazu hobeto, baina gogoa eta nahia. Nahiko maila handia ikusten da, ez? Hemen abesten ari zareten hon artean nik nabaritzen dut, ordu batzuk edo badaudela atzetik. Ez, hemen batzuk, koro bateku dira eta beste batzuk gustatzen zaigunak abesten. Ez gara hain, eliteko jendea, baina gogoa eta jarrera oso ona ditugu eta gustora gaude. Ikusten dudan falta bat da, txikito bat eskuan ez dara mazuela. Bueno, hori kantu tartean egingo dugu. Lasai, etorriko da. Hori kamararen atzean. Baina hor botilak edo zagardoa eta hortik hasi dira banatzen. Ez que hasi gara orain bertan, gero ikusiko duzu, nola txikitoak hartuko ditugu, bai. Baina ez da beharrezkoa, orduan txikiteroa izatea Bilbon barna kantu kantari biltzeko, ez da? Ez da beharrezkoa. Bazkaldu ostean, bazkaloste luze horietan, beti kantuan ibiltzen zen. Gaur egun momentu baten nik uste dut berreskuratzen ari dela. Baina otzut herri askotan sortu dira holako taldeak eta horrako iniziatiba dago toki askotan. Baina nik uste dut berreskuratzen ari dela ohitura hori. Eta urtero, gero eta jende gehiago? Bai, gaurten, igual, eguraldiaren arabera, baina gaur jende pilo ikusten dut, jende asko. Zeintzuk izan ohi dira kantarik arrakastatsuenak? Abestiak? Pues Salvadorren Heriotza, hori gustora abesten dugu, egoak, bai, orain baratxe, eperrak, dedariko, betiko bestiak, bai. Eta Bilbon bilbainadak ez dira abesten ala? Erderaz ez. Hau bestelako modu bata, ez? Eta hemen uste dut ez. Baina gero, taldekak antolatzen bada, bai. Baina gaur eguerdian bilbainadak entzun dira mendik eta bai. Baina bilbainada ezan, bada euskaraz kantatzeko aukera baita ere Bilbon, eta horregatik Bilbo kantaria. Bultzatu behar dugu bestela. Batez ere, euskaldun berria ni bezala. Hemen bilbainada ez, bilbainadak ez.
hau bakarrik. Bilbainadak igual el punto aldatzen badugu, agian. Euskarazko kantak soilik eta giro jatorra. Bakarrik. Hori da behar duguna. Eta bilbainadak ez dira kantatzen hemendik orduan. Bilbainadak ez, hori da pergolan ez, edo pergolan edo ez dakit non. Baina goizeko amabietan edo bai. Bilbainadak ere abesten dira, baina horre mundu oso badago. Edo zer kantatu dezakezu eta taldea baldin badaude, hobeto. Orduan, bilbainadak, habanerak, bertsoak eta hainbat gauza. Ikusten duzuenez, kriston jendetza bildu da Bilbo kantari honetan, eta ni ere hemen kantari geratuko naiz.